Beroaren eraginez itsasoko ura lurrundu egiten da eta lurrun hori gorantz joaten da. Gorantz joaten denean hodeiak sortzen dira. Ondoren kondentsatu eta kaskabel euria edo elurra egin dezake. Euri zati bat urrak tira joaten da eta beste guztia erreketara, lakuetara eta ibaietara eta hortik dena itsasora. Ikusten duzuen bezala, prozesu hori behin eta berriz errepikatzen da. Hauxe da uraren zikloa. Lurrundu, hodeiak sortu, kondentsatu, euria egin eta itsasoratu. Gogoratzen al duzue?